ja, pues, zuzeneko hegaldi bat hartzen duzue, eta ja hor bertan zer egiten duzue. Bale, urtearen arabera egia da ezberdina izan dela. Iritzi izan garenean Tindufeko aireportura, egon dira urteak zeinetan kamioi edo autobusetan bildu gaituzten, segun eta segu hilaira edo ze probintziara goazen. Gure kasuan oso gertu dago aireportutik, Aiunera goazelako, Aiun Huilaia da, probintzia eta Bukra herria daira. Oso gertu dago, eta orduan biltzen gaituzte Aiungo guztiak, eta sartzen gaituzte edo kamioietan edo autobusetan. Eta azkenengo urtetan nolaia izan dugun proiektu konkretu bat, eta jakin izan dugu ja ze baliabide genituen bertan, etorri izan dira gure bila kotxe ezberdinetan. Orduan, urtearen arabera modu ezberdinean izan da. Egia da, iritziera ordua izaten dela oso berandu, edo oso goizeko 5 inguru. Ia eguna kargitzen digu, oso bidei luzea egiten da. Eta heltzen garenean antolatu behar gara etxeetan. Normalean 4-5 pertsonako taldeak egiten dira etxe ezberdinetara joateko. Herrira heltzen garenean etxe ezberdinetan antolatzen gara, eta lehenengo hitzordua jartzen dugu biharamunean, bazkal orduan, bazkal ostean, apur bat iritzi garen ordu horren arabera. Baina, nahiko nekatuta joten gara iristen garen lehenengo egun horretan bertan. Eta aurten berezia izan da beste urteekin alderatuta, dakigunez gobernuz kanpoko erakunde baten laguntza izan duzue, beraz hori azaldu halko bazenu pizka. Bai, normalean lehen aipatu bezala ikastolak badauka ikastajara bataiatu dugun proiektua, eta hau Bukra herrian garatu egiten da, 3. adineko egoitzan, bertako madrasa edo eskolan ere hasi gara gure kontaktuak eta gure ekarpenak egiten, baina urten suertatu zitzaigun Mundu Bat gobernuz kanpoko erakundeari esker, bertako gazteen bizimodua ezagutu ahal izateko beste proiektu paralelo bat edo alternatibo bat, egun berdinetan. Orduan ikastolako taldea zatitu genuen, 8 ikaslek parte hartu dute proiektu horretan, ikasle horiek egia da kanpamenduetako egoera beste begirada batetik ezagutzeko aukera izan dutela, gazteen begirada horretatik, eta gainera kanpamenduak ere lehen aipatu ditudan Huilaia eta Daira ezberdinak ikusteko aukera izan dute. Azkenean gainontzeko edo ikastolak proiektua lehen esan bezala Aiunen edo Bukran garatzen du, eta Mundu Bateko proiektu honetan parte hartu dutenek Huilaia ezberdinak bizitatu ahal izan dituzte. De hecho, Saharako kanpamendu guztiak ikusi dituzte, edo guztietara joan dira eta guztietako behintzat 2. hezkuntzako ikastetxe batean egon dira. Hori aurten suertatu den aukera bat izan da, ez da urtero suertatu izan, ez da urtero suertatuko bez, baina nahiko modu positiboan eta oso aberasgarri baloratu izan du. Orain gure klasekide batzuk sartuko dira zenbait galdera egiteko, beraz, etorri daitezela Naia, Ariane eta Onditz. Bale, orain quiz bat prestatu dugu Saharako galderak dituena. Lehenengo galdera da. Nola deitzen dira Saharar etxe tradizionalak? A. Jaima. B. Iglua. C. Riad. Bale, lehenengo aukera da lehenesten duguna. Jaima egia da, eta berriro dinot joateko aukera baldin baduzu, hartuko zarete gero eta Jaima gitxiago daudela, bere garaian Marokok Saharar lurrak okupatu zituenean pentsatzen zuten tarte txiki baterako ospa egiten zutela eta Argelia kutsitako lurretan daude, baina hori denboran 5 hamarkada luzetan joan da. Orduan, etxe bizitzak gero eta etxe bizitzago dira, esan nahi dute, adreilua eta holango eraikuntzak dituzte, baina Jaimak dira jatorrian hango etxe bizitzak. Bale, bigarren galdera, zein da Sahararrek askotan egiten duten te ritual ospetsua 3 kopa zerbitzatzen dituena? Bai, lehen ere aipatu dut, azkenan tearen bueltan familia elkartu egiten dela, familia, lagunak, eta normalean te itxordu bakoitzak edo 3 te dalontzi suposatzen ditu, lehenengotik 3. gero eta azukre dosi handiagoarekin, dasatzeko aukera baldin baduzue konturatuko zarete, gero eta gozoagoa dela.
Badaude batzuk gustoko ez dutenak, baina bueno, nik uste dut orokorrean gustatzen zaigun edari badela, baina bai, hirute hartzen dituzte. Zer da melfa? Saharako emakume askok erabiltzen duten jantzi tradizionala. A. Buruko txanoa, B. Oihal luze koloretsu bat, gorputza estaltzen duena, eta C. Gerriko metaliko bat. Koitik bera daramaten oihal horri deitzen zaio melfa, eta egia da normalean oso koloretsua izaten dela, eta bueno, niri argazkiak egiteare gustatzen zait. Eta kanpamenduetan arropa garbitzen dutenean, melfak oso oihal luzeak dira eta oso koloretsuak. Eta kriston tenderete koloretsu eta politak jartzen dituztenean lehortzen. Vale. Zein animalia erabiltzen dute han askotan garraiorako eta bidaietarako? Eguraldi gogorrena oso egokitutakoa? A. Gamelua, B. Zaldia edo C. Ostruka. Bale, gamelua egia da ere gero eta gamelu gitziago daudela, baina bueno, astoak ere ikusita ditut kanpamenduetan, pisua eta garraiatzeko. Vale. Nola deitzen zaio Saharako herriaren estatu aldarrikatuari? A. Saharako Konfederazio Nomada, B. Saharako Republika Arabiar Demokratikoa, eta C. Tindufeko Federazioa. Bigarren aukera. Zein da Saharako errefuxiatuen kanpamentuen kokalekua? A. Tunisian, B. Algerian, eta C. Egipton. Argelia izan zen basamortu hori utzi ziren lurraldea. Bai, egokia. Eta nola deitzen zaie Saharar errefuxiatuen kanpamentuei Algeriako Tinduf inguruan? Beraiek kanpamenduei mujaiem deitzen diote, esaten dutenean kanpamenduetara noa, mujaiemerera noa esaten dute, ez? Baina gero lehen ere aipatu ditut hitz hauek, beraien egituraketa bada provintzia herria eta gero herri bakoitzak auzoak ditu. Provintziari Wilaia deitzen diote, herriari Daira, eta gero barrio 1, barrio 2, barrio 3 auzoka bereizten dituzte. Eta hurrengoa, udako oporrak bakea zer egiten du? Oporrak bakean programa sortu zen, Saharako 8-12 urte bitarteko haurrak udako bero jasangaitz horretatik ateratzeko. Azkenan zuek pentsa desertuan, basamortuan bizi direla, udan egon daiteken temperatura 50 gradu ingurukoa da. Orduan ume hoiei uda hobe bat eskaintzeko asmotan, oporrak bakean programa sortu zen, eta programa zertan datza. Programa horren bitartez, ume hauek etortzen dira 2 hilabetez, ateratzen dira handik, 2 hilabete gitzi gora bera, ekain amaiera buztu amaiera bitartean, eta egoten dira hemen harrera familia batean, 2 hilabete horietan zehar. 2 hilabete horietan zehar ere aprobetzatzen da, baliatzen da euren elikadura hobetzeko, mediku hitzorduak ere hartzen zaizkie, euren kontrola edo jarraipen bat egiteko, eta importanteena bada 50 gradu horietatik aldentzeko aukera eskaintzen zaien. Eta ja bukatzeko azken galdera, ze hizkuntza hitz egiten da nagusiki? A. Jasania, B. Suahilia. Jasaniera, bertan arabiera ere, baina bueno, euren dialektoa edo esango genuke jasaniera da. Mila esker hirukote honi galdera laburren ekarpenagatik, orain beste galderekin jarraituko dugu. Bueno, Metz, momentu barregarrien bat daukazu kontatzeko? Orain nolan momentu barregarri asko egia esan da, baina bat aukeratu beharko banu, holan prestatzeko denbora izan gabe oso zaila egiten zait. Baina, batzutan hizkuntza berak edo ez ulertzearen ondorioz gertatzen diren txarto ulertze horiek izan daitezke. Bertan sortzen diren momentuak, guara heltzen gara, eurentzako nobedadea izaten gara, ume pila bat inguratzen da, jolasten, orduan, hor oso momentu, ez dakit barregarriak, baina politak bintzat sortu egiten dira, eta gero, bertan sortzen diren harremanak ere askok mantentzen dute harreman euren gure harrera familia izan diren horiekin, eta hori ere oso aberasgarria da.
barregarria igual ez, baina, bueno, barre asko egiten da, negar ere, baina barre asko ere egiten. Eta hemendik aurrera, hurrengo urtei begira zer duzue buruan edo? Proiektuarekin jarraitzea, Ikas-Sahara proiektuari jarraipen eman nahi zaio, eta, bueno, ikasle talde bat prest dagoen bitartean, ikastolak ere jarraituko du bide lagun izaten, ez? Lehen aipatu dut, hasierako galderetako batean, azkenen ikastolak Sahararekiko ez du bakarrik bidai hau antolatzen, bilketetan eta bestelako ekimenetan ere inplikatu egiten da, baina, bueno, lehen adierazi bezala, bidaia bada, ez dakit, adierazgarriena, ez? Edo elkartasun keinurik gorenena, esan genezake igual Ikas-Sahara proiektu osoaren baitan. Orduan, ikastolak proiektuarekin jarraitzeko asmoa dauka, Saharar kanpamenduetan tamalez oraindik ere nazioarteko laguntza behar beharrezkoa dute, eta, bueno, gure aletzoa jartzen jarraitzeko prest. Bueno, espero dezagun laguntza behar duten heinean proiektuak bizirautea, baina ez dezaguna ahaztu gure ametsa beraiena moduan Sahara libre ikustea dela. Eta mila esker galderei erantzuteagatik, plazerra izan da zu entzutea.